Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidentea eta Margarita Robles defentsa ministroa zelatatu dituztela jakinarazi zuen atzo gobernuak. Espainiako gobernuko presidentetza ministro Felix Bolañosek jakinarazi zuen Moncloan goizeko lehen orduan hedabidentzat premiaz egindako agerraldian. Azaldu zuenez Pegasus programaren bidez egin zieten espioitza 2021ko maiatzean espiatu zuten Sánchezen sakelakoa eta 2021ko ekainean berriz Roblesena legez Pegasus espioitza estatuetako gobernuek soilik eskura dezakete, baina Bolañosek nabarmendu zuen Sánchezen eta Roblesen aurka eginiko zelatatzeak gobernu kanpotik eginak direla. Espero zen bezala Espainiako gobernuak iragarritako zelatatzeak erreakzio soka luzea ekarri du Kataluniako eta Euskal Herriko alderdien artean. Katalunian erakunde eta alderdi independentistek errezeloz hartu dute Espainiako gobernuaren iragarpena eta zalantza dute ez dute dagoen atzean gobernuaren ardurak lautsotu eta biktima gisa azaltzeko asmoa. EAJaren eta Euskal Herria Bilduren ustez berriz, aurrez salatu dituzten entzuketen larritasuna berretsi eginda. Aitor Esteban, EAJko diputatuak ohartarazi du premiazkoa dela espioitzen erantzuleak identifikatu eta dimisioak ematea. Oskar Matute Euskal Herria Bilduko diputatuak bestalde, esan du kasuak erakusten duela espioitza salaketa ez dela funtsik gabekoa, hala sinestarazi nahi izan dieten arren gardentasuna eta informazioa eskatu ditu halaber. Arratsalde on guztioi. Pegasus espioitza programaren auziaren testuinguruan Eusko Jaurlaritzak iragarri du kontrolak zorroztuko dituela bere goi-karguen komunikazioak espiatu ez ditzaten. Agiri batean azaldu duenez, gobernuan lan egiten duten pertsonen komunikazioen konfidentzialtasuna eta segurtasuna bermatzeko sistema eta sare teknologikoen gaineko kontrolak etengabeak izaten dira. Gauzak horrela, Eusko Jaurlaritzak lehendakariaren eta sailburuen mugikorren gaineko segurtasun kontrolak areagotzea erabaki du. Una preguntita, dos... No, declaraciones, No, tranquilo, que no voy a hacer declaraciones. Era por el tema espía de moda. ¿Son las últimas novedades? No, que me están grabando. Gurean gaur magazinean berriz, Oiana Etxebarrieta Euskal Herria Bilduko idazkari feminista eta legebiltzarkidea izan du gonbiatu nagusi gisa. Ezer baino lehen, Pegasus auziaren inguruan galdetu diogu eta azken berriei ondoko balorazioa egin du. Uste dut benetan larria dela, aurrean daukagun egoera hau, larria izan zen dagoeneko, bai hainbat politikari katalan, euskaldun eta gizarte mugimenduko kideek hainbat zelata, salatu zituztenean, eta honek azkenean beste fitxa bat ekartzen dio dagoeneko larria zen zerbaiti, eta erakusten diogu nolabait sistematikoa den praktika baten aurrean gaudela eta badirudiela inor ez dagoela horreta salbu. Pegasus espioitzarako sistema bat da, sakelako telefonoetan instalatzen da eta erabiltzailea ohartu gabe aparatu horretan dagoen informazio guztia bereganatzen du. 2021 batean, Providen Stories erakunde frantziarrak eta Amnistia Internazionalak elkarlanean egindako ikerketa batek erakutsi zuen munduko gobernu guztiek erabili zutela programa hori ekintzaileak, kazetariak eta agintari politikoak zelatatzeko. Informazio horrek hautsak harrotu zituen eta soka luzea ekarri zuen, baina susmopean zeuden gobernu denek ukatu egin zuten Pegasus erabili izana. Agintari politikoen artean Emmanuel Macron Frantziako presidentea zelatatu zutela zabaldu zuten eta espioitza kasu horren atzean Marokoko erregimena zegoela zehaztu zuten. Halere, Marokok ukatu egin zuen eskandalu horrekin inolako loturarik zuenik. Bada estatu frantsesa gabiltzala beste kontu bat. Frantziako presidentetzara aurkeztu den polo ekologistaren hautesleen borondatea islatzen du Jeremy Sabatier Europa Ekologia Berdeak alderdiko Ipar Euskal Herriko idazkari ordearen iritzi. Sandra Pereira, Frantzia intsumisoko arduradunak ere ontzat eman du akordioa, esan duenez batzuek diotenez historikoa da, beraz pozik daude. Horrela Ipar Euskal Herriko militanteek begi honez ikusi dute alderdiek Frantziako legebiltzarrerako hauteskundeetarako lortu duten akordioa eta gainerako ezkerreko indarrekin ere aliantza lortuko dutela espero dute. Parisen ondu dute akordioa ez
ezkerreko alderdiek Frantziako estatu guztirako bera, halere negoziazioen emaitzak tokian toki eragina dute eta akordioaren parte diren alderdien Ipar Euskal Herriko ordezkariek oraingoz ez dakite hautesbarrutiak nori egokituko zaizkion. Eren egun maiatzaren batean egin zuten ezkerreko taldeek akordioa Frantziako legebiltzarrerako bozetara elkarrekin aurkezteko. Programa bat finkatu dute. Zenbait neurriren inguruan adostuta tartean dira, gutxieneko soldata 1.400 eurora handitzea, erretreta 60 urtetan hartu ahal izatea eta 6. errepublikara ikitzeko aldarria. Gaiz aldatuta berriz larun bat gauean, Santurtzin izandako sexu eraso bat ikertzen ari da ertzaintza. Gizonezko batek salatu du, beste gizon batek bortxatu egin zuela Portuko plazan, hain zuzen ere San Jorge jaiak ospatu dituzte herrian asteburuan, eta gizonezkoak salatu duenez, kontzertuak egin zituzten ingurutik hurbil bortxatu zuten. Ez da asteburuko eraso bakarra izan, Zorrotzako udaleko ordezkariek jakinarazi dutenez, larun batean eraso homofobo bat gertatu zen herrian eta hori salatzeko adierazpen instituzional bat plazaratu dute. Ez dute erasoaren inguruko inolako xehetasunik eman. Ertzaintza gertatutakoa ikertzen ari da eta atestatua zabaldu du. Udal ordezkariek elkartasuna eta babesalarazi diete erasoa jasan duen biktimari eta haren senitartekoei. Halaber nabarmendu dute horrelako erasoak ezin direla onartu, giza eskubideak urratzen dituztelako. Bestaldetik 2 langile hil dira istripu banatan, Ondarroan eta Hernanin. Kamioi batek harrapatuta garraiolari bat hilda Hernanin, Zikuñaga paper lantegi atzeko errepidean Ondarroako lan heriotza Osalanen ustetan larun batean gertatu zen, baina hilotza atzo aurkitu zuten lankideek. 2 lan istripu izan dira azken orduetan Euskal Herrian, azkena gaur goizean Hernanin, Zikuñaga paper lantegiaren atzealdean kamioi batek garraiolari bat harrapatu eta hil egin du. Beste istripua Ondarroan izan zen asteburuan. Osalanen arabera 55 urteko gizona bakarrik zebilen lanean itsasaurre kalean eraberritzen ari diren eraikin batean eta leiho baten markoa mozten ari zela zauri bat egin zuen lepoan. Horren ondorioz hil zen. Zaragozakoa zen, behargina urte hasieratik Euskal Herrian 24 behargin hil dira eta gehiengo sindikalak elkarretaratzea deitu du ostegunerako Ondarroako itsasaurreko enparantzan eguerdiko 12etan laster egingo dituzte Hernaniko heriotza salatzeko protesten deialdiak. Kulturarloko lerroburuetan berriz, gerturatzen ari da 2022ko bertsolari txapelketa nagusia eta arabatik zein bertsolari sailkatuko diren jakitearen faltan, jakina da zeintzuk izango diren lehian. Gaur argitaratu du zerrenda bertsozale elkarteak, naiz eta txapelketa ekainaren 22an aurkeztuko duen, iazko urrian jakinarazi zuen aurtengo udazkenean egingo dutela, eta berrikuntza gisa finala Iruñako Nafarroa Arenan izango dela, abenduaren 18an. Lehen saioa getxon izango da irailaren 24an. Tartean euskararen lurralde osoa zeharkatuko du txapelketak. Horrez gain, 10 urteko ibilbidearen ostean euskal pop erradikalaren aitzindari bilbotarrek musika tresnak utziko dituzte, taldaren ziklo historikoa eta funtzioa amaitutzat eman baitute. 4 lan argitaratu dituzte guztira, horietako azkenengoa 2019an Aizkorak Zorroztu taldearekin batera ezpata dantza izenekoa. Eta lerroburuekin amaitzeko kiroletan gaur zabaldu dute 57. Behobia Donostian parte hartzeko izen emate orokorra. Internet bidez eman beharko da izena aurtengo aldia azaroaren 13an egingo dute. Pandemia aurretik baino jende gutxiagorekin izan ere antolatzaileek jakinarazi dute aurrerantzean gehienez, 30.000 lagunek parte hartu ahal izango dutela herri lasterketa ospetsuan. Orain arte, 35.000 pertsonakoa zen muga. 2020 urtean bertan bera utzi behar izan zuten eta iaz 20.412 lagunek egin zuten. Izen emateren lehen fase apirilaren 5ean zabaldu zuen Fortunak eta jada 7.027 korrikalari daude apuntatuta. Deialdi horretan parte hartu ahal izateko baldintza zen, azken 5 lasterketatik 3 gutxienez parte hartutakoa izatea. Dortsal solidarioak eta pakete turistikoak ere deialdi horren parte ziren. Eguneko lerroburuak horrela heldu die zaigun eguneko argazkiari. Pegasus programaren bitartez egindako espioitza politikoaren auziak zerezana ematen jarraitzen du. Azken berri nagusia atzokoa Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidentearen eta Margarita Robles defentsa ministroaren telefonoak Pegasus softwarearekin kutsatu zituztela iragarri du Bart Madrilek hain zuzen ere. Galdera asko argitzeke afera honen bueltan, baina teknologia eta segurtasunaren mugez hitz egiteko bat egin dugu gaurko magazinean Gorka Julio informatikari
Kontseiluarekin. Sakelakoen bitartez, espioitza egiten dela ez da kontu berria, batez ere entzuketak eta disientzia politikoarekin lotuta. Baina Pegasus auziak beste dimentsio bat hartzen du, estatuek soilik eskuratu dezaketen programa delako, eta politikari desberdinak izan direlako zelatatuak, baita Espainiako gobernu burua ere. Halaxe iritzi du zibersegurtasunaz gurean, Gorka Julio, kentzun. Identifikatzen duguna zibersegurtasuna ere garrantzitsua da, beti markatzen da ez, beti agertzen dira erasoen aurrean aipatzen da zibersegurtasuna ez. Nik bestera batera interpretatzea nahiko nuke, hau da ez, herritarron o hiritarron segurtasuna defendituko duten erakunde, entitate eta horretan. Baina beti agertzen zaigu justo eraso edo zibererasoak agertzen direnean bakarrik, ez? Egunerokotasuna eta herritarron bizitzak ziberbizitza nahi baduzue, zaintzeko moduan. Kasua hauxe da, berriro ere, eta eraso honen aurrean normalean estatuek egiten dituzten praktikak dira, orain badirudi bakarrik batzuei afektatzen dienean dutela garrantzia, eta hori da kezkagarria. Zentzu horretan kuriosoa da, orain argitu izan adibidez Estatu Espainoleko Sánchezi eta beste karguei egindako zelatatzeak, igual era oportunista batean, zen aurretik ere bazen, baina aldi berean gauza bat gertatzen da, eta hori aitortzen dutenean eta esatu dutenean kanpo erasoak daudela edo kanpo erasoak izan daitezkela hauek, aldi berean nolabait onartzen ari dira, behar bada Kataluniar eta baita ere H. Bilduko kide batzuei egindako zelatatzea barnekoa dela. Gai zaldatuta berriz Nafarroako 03 zikloko haurreskoletako langileek greba mugagabea hasi dute bart eta lanuztaren inguruan udal bakoitzak 3 irtenbide hauetako bat hartu du, batzuek ehuneko gutxieneko zerbitzak ezarri dituzte, beste batzuek arautu dute gurasoek haurrak txandaka eramatea eskolara eta zenbaiten aukera izan da. Zaintzaile bat 32 haurren ardurapean uztea, 03 plataformak deitu du grebara eta lan baldintzak hobetzea eskatzen dute langileek, bai soldatetan, bai eta ikasgela bakoitzeko ratioetan ere. Baina, argi dago ez dagoela inolako konpromiso politikorik 03arekiko, eta guk greba deialdiarekin aurrera egingo dugula. Azken baliabidea zen, hasieratik esan genuen, guk grebara ez dugula joan nahi, baina argi dago greba aurrera doan einean, edo greba deialdi hau aurrera doan einean, badirudi zerbait mugitzen hasia dela, ez? Orduan, hortan mantentzen gara. Jasan, bai batean eserita nahi ez izatea eta haurtzaroaren eskubideak defendatzea minimoki ratioak jeistea oso garrantzitsua delako. Orduan, jartzen ari dituzten zerbitzu minimoak dira dugun egoeraren adierazle, minimoak gure maksimoak direlako. Haurreskoletako langileak minimoetan lan egiten dute urtero. Aldiz, Nafarroatik mugitu gabe, Nafarroan pai ingelesez ikasteko programa blindatzeko lege proposamenak euskararekin kalarriagoan uzten duela, salatu du euskara aurrera ekinbideak ohar batean eta euskara fobiaren adierazle dela nabarmendu du gauz berdina egin du gaurkoan Euskararen Kontseiluak joan den astean onartu zuten programa hori egonkortzeko lege proposamena Nafarroako Parlamentuan Navarra Sumaren eta PSNren botoei esker. Eskuineko koalizioak atakan jarri zuen PSN programa hori hezkuntza eredu bihurtzeko prozedura hastera behartu zuen eta baldintza onartu egin zuen PSNek gaiari heltzeko Maria Solana Geroabaiko parlamentari eta aurreko legealdiko hezkuntza kontseilari ohiarekin konexioa egin genuen atzo magazinean aurreko ostegunean ingelesa derrigorrezko hizkuntza eskakizuna bihurtu zen Nafarroan eta horrela mintzatu zen Solana gurean onartutako programaren ondorioez.
Gure kezka nagusiak juridikoki zeintzuk diren, jarraitzen dute izaten berdintzuak, bino areagotuak eta are grabeagoak, ezta? Batetik esaten dute lorabnak edo forua mejoramenduan legeak egiten digula eskumena eman hemen horrelako gauza bat egiteko, hau da, ingelera profil gisa eskatzeko. Bueno, ala baldin bada, edo horrela balitz zertarako beharko genuke foru lege bat egin zezatela, funtzio publikotik deialdi bat egiten dutena bezala erizaintza plazatarako edo zuhiltzaile edo foru. Ez genuen behar lege hau. Euskaldun kopurua etengabeko emendatzean da. Izan sehaskan, hezkuntza konfesional katolikoan edo hezkuntza publiko elebidunean, urtez urte gehiago dira terminala arrakastaz bukatzen duten ikasleak. Alta, ikasle hauek Ipar Euskal Herrian goi mailan euskaraz ikasten segitzeko aukera bakarra Baionako UPP-aren kampusean euskal ikasketak egitea dute. Gutun honen izenpetzaileok ondorengoak eskatzen dizkizuegu. UPP-ako lehendakaritzari heldu diren ikasturteetan zuen esku dagoen guztia egiteko Ipar Euskal Herrian kokatuak diren kampusetan zuen eskaintzan dauden ikasketa guztiak euskaraz ere eskaintzeko. Pirineo Atlantzetako Hezkuntza Nazionalaren zerbitzuen zuzendaritzari eta Baionako ikuskaritzari goi mailako formakuntza profesionalean ere euskarazko aukerak plantan emateko. Euskal Herriko Unibertsitateko errektoratzari Ipar Euskal Herriko ikasleentzako sarbide ibilbide berezitu bat sortzeko, ez gaitezen ikasle atzerritarren pareko izan. Horrez gain, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak aurtengo lan eskaintza publikoen berri eman die sindikatuei, orotara 6.300 lanpostu baino gehiago eskainiko dituzte irakasleentzat izango dira gehienak 4.357. Hori eta zain 985 lanpostu izango dira lan legepeko langileentzat eta 2022ko birjartze eta sari dagokion 1000 lanpostu ere eskainiko dituzte. Hezkuntza sailak azaldu du aurrerago argitaratuko dituela deialdiak eta orduan zehaztuko dutela noiz izango diren probak. Bestalde, sindikatuak adierazi du Eusko Jaurlaritzak eskainiko dituen plazak ez direla nahikoa. Euskal Autonomia Erkidegoko irakaskuntza publikoan 13.000 behin-behineko langile daudelako. Legearen arabera, behin-behinekotasun tasa 8% murriztu behar da, baina proposamen horrekin helburua betetzea ezinezkoa izango dela ohartarazi du sindikatuak. Nazioarteko gaiei erreparatuta berriz, abortatzeko eskubide konstituzionalean atzera egiteko prest egon liteke Ameriketako Estatu Batuetako gorena hori filtratu du behintzat politiko edabideak. Erabakiaren lehen zirriborro bat izan daitekena, zabaldu du bart gauean. Zirriborro horretan Samuel Alito epaiaren sinadura ageri da eta gorteko 9 magistratuetako 5 iritziak jasotzen ditu. Duela hainbat hamarkada auzitegi horretan bertan onartu zuten haurdunaldia eteteko eskubide konstituzionala 1973 urtean eta orain bertan bera utz dezakete. Don't pick on a little baby. I mean, come on. In your heart of hearts, you know that abortion is wrong. Hey, ho, ho. Abortion, yes, it has to go. Hey, hey. Ho, ho. Abortion, yes, it has to go. Hey, hey. Ho, ho. Abortion, yes, it has to go. Hey, hey. Ho, ho. Eta Ameriketako Estatu Batuetatik Ukrainara jauzi eginda atzeratu egin dute Mariupolgo altzairutegiko zibilen ebakuazioa. Ukrainak salatu du Errusiako tropak oldartu egin zaizkiola 100 zibil erreskatatu ondotik. Gainera, Erdoganek dei egin die beste behin Putin eta Zelenskiri mai berean esertzeko Turkian. Horrez gain, Europako Batasuna gero eta hurbilago dago petrolio errusiarraren importazioa debekatzetik. Alemaniak bat egin du, baina baldintza bat jarri du erabateko debekoa urte amaierara arte atzeratzea eta bitartean erosketak modu mailakatuan murriztea. Europar Batasuneko energia ministroek bilera egin zuten atzain zuzen ere Bruselan, Alemanian
Alemania zen petrolioaren debekuarekin zalantza gehien zuen herrialdetako bat, baina Moskuk joan den astean Poloniari eta Bulgariari gas hornidura mozteko hartutako erabakiak jarrerak hurbildu ditu Berlinen eta Bruselaren artean. Hala heldu dio gaiari gurean Anei Irazabal kazetariak. Eztanda egin baino lehenago, edo gerraren fase berriak eztanda egin baino lehenago, Alemaniara importatzen zen gasaren 95% Errusiatik zetorren. Orduan, azken urteetan, Alemaniaren estrategia beti izan da, Errusiatik gasa ekartzea, ez du diversifikatu, hau da oso menpekoa zen, eta orduan, gerrak eztanda egin zuenean, eta zigor ekonomikoi buruz hitz egiten hasi zirenean, Alemaniak poliki-poliki erabaki zuen nola dibertsifikatu daiteken aurrerantzean hori, klaro, hori ez dator egun batetik bestera, ez? Orduan, alde batetik egin duena izan da, Katarrekin akordio bat sinatu, eta Katarretik gas likidotua ekarri, baina, klaro, horretarako azpiegitura berriak eraiki behar ditu hori transformatzeko, eta horretan ari da momentu honetan. Eta beste alde batetik, nolabait hasi da erabakiak hartzen, jendeari gasa aurrezten eskatzeko. Hemen kontuan izan behar da, Ukrainako gerrak bat egin duela, Alemaniako zentral nuklearren itxierarekin. 2022an itxi behar dituzte geratzen diren azken 3 zentral nuklearrak, eta orduan beste teorietako bat da, agian zentral nuklear horiek irekita mantenduko dituztela, azkenean Errusiak bere mehatxuak betetzen baditu, eta hemen ere iturria ixten badu, ez? Azken erabaki Alemaniarena izan da petrolearekiko petrolearen gainean Errusiarekiko zuen menpekotasuna ere gutxitzea, hori lortu du, asko lortu du, une honetan 12% dago, eta prest dago, edo hori esan du behintzat Alemaniako ekonomia ministroak Robert Habekek, prest dago Errusiako petrolioari embargo bat ezartzeko. Orain arte bakarrik ikatzari embargoa ezartzaren alde agertu da, orain esan du ikatzaz gain petroleoari ere embargoa ezartzeko prest dagoela, ez gasari, oraindik oso menpeko izaten jarraitzen duelako, baina badirudi hori ere poliki-poliki gutxitzera bidean dio. Bada beste gai bati helduko diogu orain jarraian, izan ere orain gutxi abiatu da Bizkaiari Gorria dinamika memoriala nabes hartuta gaurkoa borrokatu eta biharkoa eraikitzeko martxo bukaeran aurkeztu zuten dinamika herritarra Durangon eta ekimenaren nondik norakoak azaltzeko Julen Orbea izan zen atzokoan gurean gaur magazinean. Ekainaren 18 jarri dute hitzordu nagusia. Bizkaitik Bizkairako herri dinamika da, eta ari gorriaren metafora da, esker pentsamenduan askotan erabili izan da, bai iragana, orainaldia eta etorkizunerako borroka horrek lotzeko asmoarekin. Historian 85 urte ez dira asko, oraindik ere garailatza horrek bizi izan dutenak bizirik ditugu, testigantza biziak ditugu gaur egun, hori ezin dugu ahaztu, eta baina dinamikaren filosofiarekin bat eginda, ikusten ari gara fasismoak gorakada bat eman duela eta handik ikasi behar dugula, gaurko begiradatik ikasi eta aurrera egiteko. Bizkaiko edozein herri burura etorrita borroka bat atxikitu ahal zaiolako. Guk Lemoiz entzuten dugunean, badakigu hor egon zelako sekulako lana zentral nuklearren aurka. Orain 120 urte betetzen ditu Labe-garaiek, Gallarta, Ortuella, Barakaldo esan da borroka datorkigu bakarrik burura, eta guk uste dugu ezin dugula ulertu gaur eguneko Bizkaia guzti hori kontutan izan barik, ez bakarrik egon diren borrokak, egon diren pertsonak barik. Ezin dugu ulertu Bizkaia Dolores Ibarruri barik, Periko Solabarria barik, Gabriel Aresti barik, Maurizio Laiturriaga barik. Alor guztietan egin dira borroka pilo bat, bai kulturalean, bai langileen defentsan, mugimendu feministan. Eta Bizkaia zerbait bada, Ari Gorria territorio de luchas deitzen da herri dinamika.
Bestadetik Nafarroako Parlamentuko mahaiak eta bozeramaileen batzordeak tramiterako onartu du eskuin muturreko talden eta polizien biktimen foru legea aldatzea. Horren bestez PSNek gero abaiketa alduguk egindako proposamena aurrera ateratzen bada eskuin muturreko talden biktimei eta harenei adinako kalte ordaina emango diete, ez da arazorik egongo aldaketa onartzeko. Euskal Herria Bilduk ere iragarri baitu baietz bozkatuko duela. Nork bere argudioak erabili ditu lege aldaketa babesteko. PSNeko Ramon Alzorrizek esan du ados daudela kalte ordainetan egin asmo duten aldaketarekin. Naiz eta legea bera ez duten babestu, geroa bairen bozeramaile Usue Barkosen esanetan legeak zuzenketa batzuk behar ditu. Alduguren bozeramaile Mikel Buili ere aldaketa beharrezkoa iruditzen zaio arrazoi politikoengatik indarkeria jasan duten pertsonen aldeko prestazioak finkatzeko, baita biktimei segurtasun juridikoa emateko ere. Euskal Herria Bilduko parlamentari Bakartxo Ruizen aburuz aurrera pausu bada beharrezkoa, baina beste eremu batzuetan ere aurrera egin beharra ikusten du. Ordea etxerat Euskal Presoen senideen elkarteak atzo jakinarazi zuenez, 3. graduan ezarri dituzte 2. zeuden 3 Euskal Preso Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailak eskatuta, eman diete erdi askatasuneko erregimena Gorka Lorani eta Jon Crespori eta espetxe zaintzako epaitegi zentralaren aginduz Juan Carlos Herradorri. Apirilaren 14an eta 26an gertatu ziren gradu aldaketok urrenez. Urren gainera etxeratek berri eman duenez, espetxe aldatzea iragarria zuten 4 leku aldaketa egin ziren joan den ostiralean. Beraz, jada gehiago dira Euskal Herriko kartzeletan dauden Euskal Presoak Frantzian eta Espainian daudenak, baino Euskal Herrian 101 daude, Espainiako kartzeletan 74 eta Frantziakoetan 20 Euskal Herriko kartzelei dagokienez, Zabaian daude preso gehien 47, ondotik Martutenen 23, Basorin 21 eta gainontzekoak Iruñan. Gradu aldaketak ordea mantsoago doaz. Gaur egun 16 Euskal Preso daude 3. graduan eta 162 bigarrenean DPS estatusarekin berriz 4 daude. Eta kulturarloko albistekin jarraiki aipatu dugu lerroburetan ere 10 urteko ibilbidearen ostean Euskal Pop erradikalaren aitzindari bilbotarrek musika tresnak utziko dituzte, taldearen ziklo historikoa eta funtzioa amaitutzat eman baitute jarraian Zazkel minutu batean. Hemen Espainia gaztean, goian bego, zuen musika onena jartzen! Badaguneko kontuak horrela direla iritsi gara albistegiaren bukaerara gaurkoan, Baobabs Will Destroy Your Planet taldearen gezurtia bestearekin agurtuko zaituztegu, beraz gustatuko zaizuelakoan besterik ez zuraldetik hauek izan dira, eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.satarian ondizan eta bihar arte.